Eguraldi ona heldu da eta horrekin batera bainu sasoia. Igerilekura joatea gustatzen bazaizu, aholku hauei jarraitzea gomendatzen dizugu. Lehenik eta behin, uretan bat-batean sartzea saihestu behar duzu. Batez ere, eguzkitan egon berri bazara edo duela gutxi jan baduzu. Buruz bota baino lehen, beharrezkoa da sakontasun maila egiaztatzea. Kontuz ibili igerilekuetako ertzekin eta bustitako gunekin. Irristada arrun batek lesioak edo kontusio larriak eragin ditzake. Ez ezazu inoiz igerilekuko urik irentzi. Haren mantenurako erabiltzen diren produktu kimikoek urdaieko gaixotasunak eragin ditzakete. Umeak beti ere zain itzazu, batez ere txikienak. Ez itzazu bakarrik utzi uretan daudenean edo uretatik hurbil. Umeek igeri egiten ez badakite, maukak edo txaleko flotatzaileak erabili behar dituzte. Auzpez bira daitezkeen flotagailuak ez dira gomendatzen. Igerilekuetako eta uretako atrakzioen segurtasun arauak errespeta itzazu. Zure segurtasun fisikoa arauak betetzearen menpe dago. Txirriztetan eta trampolinetan ardura izatea gomendatzen dizugu. Oinarrizko higiene neurriak mantendu behar dituzu. Gogoratu beste pertsona batzuekin instalazioen erabilera partekatzen duzula. Uretan sartu aurretik eta ostean dutxa zaitez. Eta zure seme-alabei uretara sartu aurretik komunera joateko animatzea gomendatzen dizugu. Eta azkenik, sorosleak zuri laguntzeko daude. Edozein arazoren aurrean bazaude, dei iezaiezu.